Ekimen hau hiru taldeen artean antolatuko dugu. Alde batetik GEG Spain eta G Suite Catalunya eta bestetik G Suite Hezkuntzan. Espero dugu baliagarria izatea eta batez ere tresna horiekin azten ari diren irakaslei laguntzea. Ni Javier Simon naiz, ez da beste aldean dago Endika Bendia, Maisu Endika. Endika. Bueno, Endika eta biok mit hau egingo dugu. Gero, bukatu baino lehen, Josean Prado sartuko da bere esperientzia kontatzeko. Kaixo, Endika, arratsaldeon, ze moduz? Kaixo, Javier, arratsaldeon, ondo entzuten zait? Bai. Vale, bueno, hasiko gara. Puntu hori buruz hitz egiten hasiko gara. Bukatu ondoren, bai zalantzak, bai iruzkinak, beste gune batean partekatu ahal izango ditugu. Gero, jarriko dugu helbide hori txatean, bai? Bueno, azteko, tresna horiek, egoera honetan, nola integratu ikusiko dugu. Horregatik, ikusiko dugu lehenengo, bueno, lehen pausoak eta prestatu irakasteko. Gero, nola martxan jarri aukera horiek ikusiko dugu. Irakatsi eta kolaboratu. Gero bukatzeko, ideia pare bat ikaslei laguntzeko. Ahotsaren diktaketa eta nola egin banakako arreta. Ahaztu baino lehen, aurkezpen hau hainbat hezkuntzetan eskuragarri egongo da, erabili nahi baduzue beste momentuan edota zure klaustroan partekatzeko. Bueno, hasiko gara, Endika orain nahi duzunean zure pantaila, bai. Bueno, nire pantaila kenduko nuke, bari? Kenduko dut. Bai. Zoin momentu bat. Bai. Bueno, lehenengo arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Banoa, Javier? Bai, oso ondo. Bueno, hori, arratsaldeon guztioi. Eta, bueno, a ber, lehen urratsak. Lau eta lauek eukiko genituzke, hori, batez ere, etxetik edo irakasten hasteko edo nola baita esan da. Egia da, jendea eskori, orain bizi dugun egoera hau, bueno, guztioi, bat batean harrapatu gaitu, eta orain hasi dira sortzen, bueno, gora bera batzuk, hori, zelan gure ikaslei jarraipena edo klaseak edo eta euren evoluzioa zelan jarraitu behar dugun, eta gora bera ugari izaten ari gara eskola guztietan, ezta? Batez bere, nire kasua bezala adin txikikoa direnean, nik esan behar dut, lehenengo zikloko, lehenengo mailako irakaslea naizela, eta bueno, niko honelako erramienta batzuk eta erabiltzen ditugu nire eskolan gure ikaslekin. Eta, bueno, ni esperientzia asko ez dizuet kontatuko zer eta nola zer egiten dudan nire ikaslekin, baina bai jarriko dute nire burua eredugarri, ba, zelan txikitsuekin ere erabili daitekela, behar bada orain momentu honetan ez da komenigarriena, baina gauzatxure emate egin daiteke, hemen dauzkagun erreminta hauekin. Ados? Bai. Lehenengo eta hain, basiko batzuk, etxean lan egiteko, hori, zure espazio behar duzu, ba, justo orain, behar bada etxean daukagun, edo ez daukagun gauza bakarra da, espazioa, ez da? Gure metrokarratuak, pertsonako itzeko metrokarratuak, zeharo murriztu dira, ez da? Baina, bueno, topatu beharko dugu modua, hori batez ere, wifi konexioan duen leku bat, kable bidezkoa, ordenagailu bat erabiliko badugu. Saiatu argi naturalasko duen leku bat topatzen.
batez bere honek webcam hauek erabiliko baditugu irudia hobea naturalagoa delako eta webcam be bai funtzionatzen duten modu batean eslanamen guretzeko inguru hau zenbat eta gauza gitxiago egon hobeto funtzionatzen dute, ezta? Bueno, hori izango litzateke komentatu ditugun basiko horietarikoak. Eta sartuko na zuzenean segurenik entzunda daukazuen Classroom edo Google Classroom izeneko aplikazio horrekin. Hemen alde honetan ikusten duzuenez, hau izango litzateke gehitzeko edo klase bat sortzeko edo bertara apuntatzeko lehenengo urratsa, ezta? Botoi hauek ezagutuko dituzue Google-eko hemen ausakatuz gero zuen Google-eko kontuan ezagutuko dituzue edo badakizue hor daudela aplikazio guztiak, Gmail, Drive eta horrek guztiak hor topatuko dituzuela. Eta bertan egongo da gure Classroom famatu hau. Vale? Urratxo honetara ailegatu baino lehen, lehenengo aldiz saltzen bazarete Classroomen, galdetuko dizuen lehenengo gauza izango da, ia irakasle edo ikasle moduan sartuko zareten. Horrek ez du esan nahi, zuen momentuko rola aldatzen dela, egun batzuetan irakasle eta beste batzuetan ikasle izango da. Horrek ematen ditu privilegio batzuk horrek gelak horrek sortzerakoan, beraz. Hemen danok irakasleak garenez, sartzen zaretenean sakatu irakasle profila moduan. Horrek privilegio batzuk eman dizkizue, gelak sortzerakoan, eta hori, gero tareak edo atazak sortzerakoan. Baitu, botella sakatuko dugu, eta irekiko da Classroom, ezta? Hau izango litzateke, nik gaur egun erabiltzen dudan Classrooma. Nik gela hauek sortuta dauzkat, laugarren mailako art klase bat, erabiltzen dudala gaur egun praktikoak izan behar gara, eta bueno, nire eskolan erabiltzen dugu tableta batzuk, euskarri moduan, da bueno, nik gaur egun eno inora ume guztien lanak eroaten eskolatik punta batetik bestera irakasle gela lakero etxera, nik eskatzen diete argazki bat edo bori, irudimentxetako lanak badira behar, pues, bueno, saiatzeko ikuspegirik onena topatzen, eta argazkitxo behar geltzeko. Bueno, tabletak esan ditut, baina gaur egun ere telefonoekin eta aplikazio hau jaitsi daiteke, deskargatu daiteke, eta bueno, telefono batean euki gaur eguneko egoera honetan, gurasoen telefono batean erabili daiteke. Nik orain ez dizu eta salduko zelan sortzen den guztia, pausuz pausu zueke jarraitzeko, eta nik emango izkizuetan azalpen txiki batzuk egin daiteken ari buruz, eta listo. Sortzea gela, esan bezala, bi aukera dekogu, apuntarse una klase edo crear una klase. Crear una klase hau, bakarri izan alda, lehen komentatu dizuetan irakasle profilarekin. Hau sakatzea izango litzateke, eta, bueno, hemen jarriko dugu webinar parkatu zena, jarri aldugu zein atalekoa, nire lehen eskuntzakoa nahi zen SLH, zein irakasgaia den, zein gelatan emango dugun hori, eta sortuko dugu. Bale? Badoa, sortzen, segundutxo bat egingo dago, konexio asko dago, jende asko gauz konektatuta gaur, eta, bueno, estirotxo egingo da. Hori zen. Eta egon golitzateke ja gure gela sortuta. Ez dako gugeago. Ikasleak sartzeko gela honetan, bi modu deko guz. Imaginatu modu presidenzialen gaudela, horrein dinoz gaudela gure geletan gaudela, kode hau elkarranatu aldiegu ikaslei, kode hori sartzen dute, hori gehi botoi hori sakatzen dutenean beraiek, kode hau sartzen dute eta automatikoki hemen egon golitzateke. Ikasleak edo bestela, hemen gehitu alditugu, nila agertzen naiz irakasle moduan, edo gehitu alditugu ikasleak, beraien helbide elektronikoak, banan-banan sartzen. Bai dala orain lantxo bat, ordu erditxo batean igual gutxiago egiten dana, gero atzetik datorren lan guztia erraztuko duena, adibidez, nik orain irakasle moduan, epa,
Javier gaituko dut, menago. Eta bere helbide elektronikora helduko zaio. Ah, bitxo, esaten di, karo. Nago nire eskolako dominioarekin, eta, bueno, ezin dut Javier gaitu momentu honetan, baina, bueno, seguro nik bera sortu duela, eta nik gaitu, bueno, hori... Bai, bueno, arrazo da, bai. Bueno, segi, segi. Bai, jarretzen dut. Bai. Ia, ba, aurrera guaz, zer gara dokagun emendik. Bueno, igual bueltatxo bat demago gehiago klausumeri, Javier. Apurtxo gehiago, zelan, ikusten dugu nau. Bai, bueno, nik uste dut ja Classroom oso ezaguna dela. Bai, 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 bai. Holan gainetiko azalpentxo bat, hemen agertuko lirateke ez alde honetan goitik bera gehitzen ditugun lanak, azkenengo lanak goiko partean agertuko lirateke ez, hemen egin alditut komentarioak, klase honetan, beste klase batzuetan, nire ikasle, hemen agertuko litzateke ikasleen zerrenda guztia, komentario pertsonala egin aldiot ikasleari, eta bueno, apurtxo eta aurrerago, aurkezpen honetan aurrerago, esango dizuegu zelan sortzen diren behariketak edo ataza horiek, eta zeintzu aukera ditugun. Javier, jarraitzen duzu? Bai, bai, eskerrik asko. Dika. Kendu zure aurkezpena? Bai. Vale. Aurrera. Vale, eskerrik asko. Bueno. Vale, bueno. Orain bideo deia nola egin eta nola konfiguratu ikusiko dugu. Bai, aurkezpenean esteka bat daukazue hemen, meet.google.com, eta adibide bat jarriko dugu, bai? Bueno, zoin. Dago esteka. Ikusten da, bai? Endika, ikusten da? Bai, perfektu ki. Vale. Bueno, hemen dago hori iniciar o unirse a una reunión, eta egin, egin klik hemen, eta orain kode bat edo hitz bat, edo hitz batzuk idatzi behar dituzue. Bai, adibide, jarriko dut, eta sakatu continuar. Bai, eta hemen agertzen da, bueno, hemen agertzen da ere, markatu hori. Mikro eta kameren aukera, bai, hemen daukazue. Behan, hori isiltzeko eta kamara kentzeko, bai. Bueno, eta, bueno, Meet hori hasteko egin behar duzue klik unirse ahora, bai. Eta hemen agertzen da, leio berri bat. Eta hor hemen daukazue URL bat. Bai, kopiatu dezakezue, ba, eta adibidez, Classroomen jarri dezakegu URL hori, bai? Orduan, bideo deia konfiguratzeko aukera, hemen, a ber, ziko dugu horrela, bideo ideia konfiguratzeko aukera dugu. Hiru botoi aukerak agertuko dira. Vale. Kasu honetan, audio eta bideoaren konfigurazioa aldatu dezakegu hemen, konfigurazioan. Bai? Hemen daukazue audioaren konfigurazioa, mikrofonoa eta bozes, eta gero hemen bideoa, kamera eta resoluzioa. Bai? Hemen daukazu aukera pare bat, eta jarri listo, bai? Bueno, orain ja egina dago, no? Dika, zure txanda da, ez da? Bai. Orain? Bale. Zoi momentu bat. Bai. Zoi, edago, gaude beste. Zoi momentu bat. Katu.
Vale, nahi duzunean, eh? Indika. Bai, bueno. Ia. Bueno, jarretzen dugu. Eta orain, mit, pasatu dugu. Bueno, izango litzateke, hau, banda zabalaren, banda zabaleraren asuntua mitak eta egiteko, hori ja administratzaileen asunto izango litzateke. Hori, administrazio konsolan, niko adibidez horretan, nik ez daukate sartzerik nire eskolan, beste pertsona bat da administratzailea, eta bueno, jakin daizuela, aukera bi hauek ditugula, hori, banda zabaleraren hori mugatzea, bideoak eta mit hauek edo zuzeneko emaldiak, zuzeneko emanaldiak ematerakoan, bale? Bueno, orain dekogu hemen slides, bueno, lehen esan dizuet, orain ez gagoz sakontzen, ez dugu sakondu nahi, aplikazioetan eta zer egin daitekeen edo beitunik zer egin dudan, horrelakoetan ez gara sartuko. Gero zuen zalantzak eta jarri nahi baditu zuen txatean, baloratu dezakegu urrengo egunetan, zugal beste olako orkezpen txikitxore mat egitea, ez dakigu, beste aplikazioen inguruan. Baina, bueno, momentuz aurkezpen orokor bat egingo dugu, jakin daizuen zer egin daitekeen, edo zein aukera dauden erabiltzeko, eta, bueno, gero baloratuko dugu, esan bezala. Hori, Google Slides. Google Slides, hemen ikusten duzuen ez, honelako, zelan da, inguru bat ezagutzen duzue, betidanik deitu izan dugun PowerPointa. Ez da, aurkezpenak egiteko. Zabaltzen dugu hemen, eta, hori, ikusten duzuen ez, inguru ezaguna izango da denontzako. Bestetan bezala, hemen ditugu, hori, zelako diapositiba mota nahi dugun, eta, bueno, nik pintzela txikitxo bat emango izu eta dibidez, asko erabiltzen ditugulako irudiak. Horrelako zera aurkezpenak egiterakoan. Eta niri, hau adibidez, honek errazten dozte lana pilo. Zerraitik, hemendik irudiak igual ditut, nondik, ordenagailutik. Edo zuzenean, sakatzen badut hemen, lehiotxo bat irekitzen da, eta hemen hau konektatu eta Google-era. Gainera honek egiten dozte bilaketa zuzenean. Nire honek, bilatzen dut hemen, nahi dudana, aukeratzen dut, eta zuzenean sartu egiten dut, eta diapositibara doa, bilatutako irudia. Gero, nietzako hau, orain arte PowerPoint eta erabili baditu zue, irudiak topatu, fitxategi bat sortu zure ordenagailuan, pintxo batean eta dena deskargatu behar duzu, hemendeko zuia zuzenean, internetetik, zure aurkezpenera doa behar duzuna. Edo, hemen ikusi bat duzue, zure Google-eko argazki karpetatik zuek telefono batekin, edo zuen, zera, beste dispozitibo batekin egin ditu zuen argazkiak, hortik hartu alditu aurkezpenak eta nola ez, gure drive-ektik dauka zuzeneko harremana. Drive sakatzen bat duzue, hemen irekitzen da nire drive unitatea, hemen daukagu, eta zuen karpeta guztiak, bueno, hemen agertzen dira zuen karpeta guztiak, zuen arxibo guztiak, aukeratzen duzuen nahi duzuen tokitik, eta gehitu dezakezue. Kamara bidai, zuzenen, dispositibo mobil batekin bazabiltzate, hau sakatuta, kamara piztuko litzateke. Edo, orain txe bertan bebai, zuzenean konektatzen du kamara, argazki ateratzen dut, insertamos, eta hor dago, zera, egindako argazkia. Eta gero, dekoz, esan bezala, esagutzen ditugun beste plataformetako aurkezpen erramenten guztiak, erramenta guztiak, hori testua, diapositiba mota, ez dauka misterio handirik honek. Esan ditudan, niretzako baliagarriena, hau, irudiak zelan txertatu zuzenean internetetik, eta erratuta ez banago, Javier lagunduko dit bestela, uste dut errespetatzen dituela Creative Commonseko zeran,
Bueno, zalantzan dago, eh? Zaki. Zalantzan dago, ez da, bain... Bai. Bai, bale, posurduan ez dut SBS esate. Horren uste nuen, eh? Uste nuen errespetatzen zituela, bai. Bueno, horren ni ez dago zuarri hori. Egon godai seguru moduren bat, bilaketa hori jametik zuzenan egiteko, bai, bueno, ez gara gaur horretan sartuko. A ber, jarraitzen dugu, gure orkezpenarekin, esan bezala, eh? Zuen zalantzak txatean jarri ditzake zuez, eta saiatuko gara gero bukeran, zera, guzti horiei saiatuko gara, eh? Ez dut zen nahi, gai izango garenik, zalantze horiek arritzeko, edo guztiak behintzat arritzeko, bueno, saiatuko gara. Beste aukera bat, formularioak, ez dakizue, baina nire adibes nire semea laben eskolatik, egun hauetan, heldu zaizkit formulario batzuk, bueno, galdezka, ea zelan ikusten dugu zuen seme alabaren irakasleak bidaltzen ari diren lanak, eta ez dakit zer. Eta ez dakit horrek zelan egiten diren, badakizuen. Errez-errezak dira sortzen, hori forms.google.com horretara sartzen gara, edo esan dizuedan lehen bezala. Botoi hau sakatuta, hemen agertzen dira aplikazio guztiak, eta aukeratzen dugu hor formularioz, mediamendik agertzen da, hause, eta sartuko gineateke honetara. Plantilla batzuk agertzen dira, eta edo agertzen dira hemen zuek sortutako formulario guztiak. Ni formulario hauek asko erabiltzen ari naiz bigarren mailatik aurrera, orain hirugarren hiruhileko honetan formulario hauek erabiltzen ditugu lehenengo mailakoekin gauza asko egiteko. Honekin egin dugu buruzko kalkulo, bai, ikaslekin, erraz zuzentzen den ariketa bat delako, honek, hemen figatzen mazarete, galderekin hasi baino lehen, hasiko naiz, erantzunekin. Ematen duelako aukera, ikasleen erantzun guztiak, hojas de kalkulo edo, seguruenik, Excel izeneko, bueno, Excel edo beste plataformetako Excel dokumentu batetan pilatuko lituzke. Erantzun guzti horiek, gero nota bat sortzeko. Ze honek sortzen dekon aukerarik onena, hemen engranaje honetan sakatuz gero, kuestionario hau, konbertiren un kuestionario edo, azterketa batean sortzea. Bale? Pregunta respondiaz de manera incorrecta, bueno, hainbat aukera ematen ditu, esan bezala, ez dut sakonduko aspektu honetan, baina behintzat, jakin da zuen, aukera hori dagoela. Sakatu dut kuestionario hori sortzea, nahi duelako zuek ikustea zer gertatzen den. Formulario bat sortzen dugunean, hau ez da agertzen. Baina kuestionario bihurtzen dugunean edo azterketa bihurtzen dugunean, ematen digu klabe da, respuestas. Horrek zer esan nahi du? Nik hemen jartzen badu, galdera bat, varias opciones, zenbat urte dekotsuz, hemen jarriko dugu, lau, bueno, igual galdera hau ez da honena zuzena edo adierazteko, ez da? Idatzi. Horentxe. Lau, zazpi, sortzi. Nik klabe respuesta zazuak atzen dut, eta esaten dut, hau dela erantzun zuzena ikusten duzu, hemen automatikoki markatu du, eta esango diot honek balioko duela puntu bat. Entzatzen dut, amar galdera ingo ditu dela, puntu bat emango diot honi. Hemen adirazten digu zein den erantzun zuzena, eta listo. Beste galdera bat egin dezaket hemen, eta hemen, figatzen mazarete, alde honetan, dekogu aukera batzu, galdera berria, galderak aurretiago egin ditugun, aurretiaz egin ditugun beste formulario batetik, importatu alditugu galderak, tituloi deskripzion, eta hemen ere bai, irudiak. Lehen ezan dizu dame, zala, pues. Nik askotan hau erabiltzen dut, buskede imagenesen Google, eta nik egiten ditut honelakoak nire ikaslekin. Biatzen dut zenbaki hau, insertar, eta galderan irudia sartzen dut. Eta gero, epa, barkatu. Alrebez egin dut. Hemen da, barkatu. Alrebez egin dut. Barkatu, ez da? Bai? Bai. Sí. Ah, bai.
Vale, parkatu. Bai, bai. Horain bai, sartzen du irudia. Eta galdetu diezaieket, zein zenbaki dago? Hemen jartzen dizkiet, aukerak. Zenbakien jarri respuesta korta, jarri aldi respuesta korta, eurek idazteko zuzenean, emon aldizkiet aukerak, jarri aldiet galdera moduan ze matamarreko dauzka, eta eurek hemen erantzutea, edo hemen aukera desberdina jartzea zenbakien izen desberdina, 635, 765, eta eurek irakurri eta aukeratzea hori, eta bueno, aukera desberdinak daude. Beste galdera mota bat izan daiteke, sartu aldugu hemendik, YouTubetik zuzenean bideo bat. Adibidez guk erabiltzen dugu hori asko, topatzen ditugu YouTubetik bideo txikiak euskeraz eta, eta lehenengo bideo hori ikusi behar dute, eta gero, test txikitxo bat pasatzen diogu ulermena neurtzeko. Esan bezala, aukerak badaudela, hau da, esaten den, askotan esaten den bezala, sartu, eta hasi trasteak, hasi botoiak sakatuten, inongo beldur barik. Eta aurrera goaz, eta klasumera bueltatzen gara, hori behin erramenta txiki hori, slides, eta zera, ahi, zango dut, formularioak ikusita gero, bueltatzen gara berriro ona klasumera, bale? Klarrumen, banu hasierara berriro, hemen dauzkat nire gela guztiak, gaur sortutako webinar honetan, banua honetara, trabajo de klase alde honetara. Eta hemen sortu ditzaket, nahi ditudan, pues hemen azalpentxo bat dago, krea preguntas, organiza el trabajo, módulos unidades, eta bueno. Tarea, tarea de cuestionario, hori da, logorein azaldu izuedan formularioarena, galdera ireki bat, materiala gehitu diezaiket, PDF-ren bat, edo irudiren bat, eurek aztertzeko, edo, imaginatu, hainbat klaseetan daukadala, imaginatu, lehenengo A, lehenengo B, eta lehenengo C, ematen duen nik klase, aprobetsatu ditzaket, beste gela batean erabili dudan ariketa bat, ez dut berriro sortu behar importatzen dutona, eta egongo litzateke, osea, honek denbora aurrezten du. Fijatzen bazarete hemen, Google kalendarrekin sinkronizatuta dago, azkenen ekosistema honetako errementa guztiak, zehar lerro batzuk edo erabiltzen dituzte batetik bestera joateko, eta nietzako interesgarriena da, karpeta de drive dela klase, zera esan nahi du honek. Bertan dauden ikasleak, gela honetan dauden ikasleak, eta beraiek zurekin elkarbanatzen dituzten lanak, zure driven automatikoki, baina holanda automatikoki, karpeta bat sortzen da zure drive pertsonal horretan, Classroom izenekoa, eratu hemen. Zuzenean, irekitzen du drive. Nire irekitzen da. Gusten duzuen ez, nire drive bengia ireki da en mi unidad Classroom, webinar LH izeneko karpeta bat, eta hemen agertuko liritzetek ez, nik egindako edo ikaslei bidalitako lanak. Era berean, automatikoki, ikaslei euren drivean sorten zaie Classroom izeneko karpeta bat, eta beren lanak bertan gordetzen dira. Ez dira egon behar pendiente, egin dudan artxibo igo behar du drivea, ez dakiz, Classroometik bidaltzen badigute, antolatuta dago dena, automatikoki hortxe. Eta tarea bat sortzea, edo atasa bat sortzea, hau ezein erresa da, izenburu bat jartzea, hemen nahi ditugu zera, zera instrukzioa jartzen ditugu, deskribatu aurrean duzun irudia. Eta imaginatu, hemendik, ditu aldiagula drivetik irudi bat, jarri aldiago hemen esteka bat internetetik topatu dugun irudi bat ere, artxibore matiago aldiago gure ordenagailuti, YouTubeko bideo bat ikusi aldute, bueno, aukera asko daude. Eta hemen sortu atal honetan, sortu ditzakegu, komentatu ditugunak. Presentaziones edo slides hori, hojas de kalkulo izango litzateke, pues hori, Excel edo antzeko bat,
dibujos, painten inguruko antzeko bat, esaten ditut kompetentziako edo herramientak igual, bueno, esagunakoa direlako edo esan dezagun bizitza guztitik edo, edo behintzat nik bizitza guztitik ezagutu ditudan, eta, eta dokumento zizango litzateke hori testu prozesatzaile da. Vale? Behin hauek guztiak hemen jarrita, norentzako, klase guztiarentzako edo jarri aldut, be, nik sortuta duzkadan beste gele, ba, keste beste gela bat zuentzako ere bai, bigelentzako, ikasle guztiak, zenbat puntu kalifikatuko ditu da honek, buskazu honetan 10 puntu, eta fecha de entrega. Jarri aldot, 19 de marzo, ez? Apirilaren 16erako, gabeko 12etan, itxiko da. Honek zer egiten du, fecha entrega honek jartzen badu, lehen komentatu dizuet kalendarioarekin sinkronizatuta dagoela gure kalendarioan edo irakasle edo ikasleen zer egutegi horretan abisu bat edo zera, evento bat sortuko zaio automatikoki honela. Guk ere kontrolatu alizateko edo ikasle bai kalendario hori kontrolatu alizateko. Eta hau gaia izango litzateke adibidez, pues jarriko dut zientziak. Asmatu dut, ez dauka honek. Eta zuzenean kreartarea. Badago sortzen tare hori, ataza hori, eta horren ikusiko duzue, hemen zeran hasierako tabloi honetan, hemen sortu du zientziak gai hori, matematika jartzen badu, hemen agertuko da matematika holan letra hundietan, eta azpian agertuko lerteke matematikako ariketan. Eta automatikoki hemen tablon honetan, horri alde nagusi honetan, agertzen zaie, ariketa. Ikasleek egin behar dute, ariketa sakatu, eta irekiko zaie, lehen irekiko zaie, honelako zera, lehiotxo bat. Deskribatu, aurrean duzun irudia, hemen gehituko litzateke beraien agertuko litzateke irudia, hemen komentarioak egin aldituzte gela osoari, egin aldituzte komentarioak guri zuzenean, eta guk irakasle moduan, hemen agertuko litzateke, ikasle guztiek bidealitako lanak, gero zuzendu alizateko, bai. Oso horrez izango litzateke lan bat klikatu, eta guak izango litzateke ikaslek aurkeztu dituztenak, eta ondino falta direnak entregatzeko. Eta ez dizuete asko zehiago komplikatu nahi asunto hau, benetan ezaten dizuena, hau da, sartu, eta botoiek ikutu beldur barik. Inongo beldur barik, honek ez du inongo atzerako konturik egingo hori koeteren bat bidaltzeko, asike, lasai egon horrekin. Eta onaino heldu gara, ezta, Javier? Bai, bai uste dut baietz. Bai. Vale. Zein da hurrengoa, bueno, hau ja zure txanda. Bai, kongo gara igual Janboar ikustera. Vale. Eto ja denbora horrela gabiltza, bai. Vale, utziko izut zuri, vale? Vale, oso ondo. Bueno, kolaboratzeko momentuan, a ber. Ba, a ber, txaron. Bai. Bueno, Janboar erabili, bai. Zer da Janboar? Ba, Janboar online arbel bat da, eta beste gauza batzuk bezala, klasuren bidez, partekatzen baduzue, ikasle guztiek editatu ahal izango dute. Bai, hemen daukazue helbide bat, janboar.google.com, eta adibidez, bueno, zertarako erabiltzen dugu, ba, adibidez, Janboar erabiltzeko ideia ona izan liteke, adibidez, ikasgai azteko momentuan, edo laburpen bat egiteko, edo ikasleekin talde lana egiteko, edo azalpen bat emateko, adibidez. Hemen daukat bat egina. Ben, adibide honetan, bost diapositiba daude, lehenengoan lau har jarrita daude, eta kasu honetan, bakotxak bere horria dauka.
ikasgai hasteko, edo laburpen bat egiteko, edo ikasleekin talde lana egiteko, edo azalpen bat emateko. Bai. Bere funtzionamendua, bueno, arrasa da, menu bat daukazue hemen, eta, bueno, tresnak, azpimarratzeko tresnak, hemen daukazue, azpimarratzeko tresnak, edo ezabatzeko, edo ohar bat jartzeko, eta bar, bai, edo añadir imagen, eta hori. Vale. Bueno, pasako dugu galderak aurkezpenetan, bai? Las preguntas en slides. Bueno, ireki behar duzue aurkezpen bat, ni ja daukat irekita bat, hemen, eta egin behar duzu iniciar presentación en clic, botoian, vale? Eta hemen, vean, agertzen da, oi, barkatu, eh? Hemen agertzen da galderak, preguntas. Bai, bueno, galdera katalean beste leio bat aterako da, eta hor daukazue herramientas de la audiencia, bai? Hemen dago, beste leio bat, herramientas de la audiencia, bai? Eta hemen egin behar duzu klik comenzar una sesión, hemen daukazue, bale? Eta, bueno, goian URL berezi bat izango duzue, hemen dago. Vale. El bideo horrek beste leio batera eramango zaituzte. O leio bat eta bueno, hemen daukazue aukera ba galdera bat edo ausarketa bat edo proposamen bat egiteko, vale? Hemen ez dakit igual denbora daukagun ala ez, bueno, bai. Baina saiatuko gara froga bat egiten. Galdera bat egingo dut eta URL hori pasatuko dizuet txatean bidez, bale? Orduan, hemen jarriko du zalantzak. Oh, ya. A ver, jarriko dugu txoi momentu bat. Hemen dago linka. Ber, pasako dizuet txaten bidez, bai? Ber, saiatu, ba, bueno, erantzuteko aukera, bale? Hemen agertzen da galderak. Eta, etxo momentu bat. Ba, adibidez, bi minutu daukagu ikusteko nolakoa diren erantzunak. Bai, jarriko dugu minutu pare bat idazteko nahi duzunean, hemen, egin klik eta erantzun adibidez, zakit, adibide bat edo nolako zerbait. Vale, Endika, zu daukazu aukera ba, idazteko erantzun bat? Endika? Están chuten. Orain, orain. Barkatu. Vale. Vale. Barkatu. Para entzuteko? Ateratzen zaite galdera egiteko. Erantzuteko. Ah, bueno, edo galdera egiteko, bai, bai, bai. Galdera egiteko. Hori, hemen dago ja itziar, nik bai. Bai, hemen agertzen da, vale? Hori. Bueno, aukera ona da, eh? Ba, osnartzeko edo, bueno, galderak edo erantzuteko, bai? Bai. Bueno, iaia ia, denbora oso gutxi daukagu. Vale. Bueno, a ver, orain dago, a ver, txoin pizka bat. Bueno, ahotaren... Diktaketa. Bai. Egin zu favorez, Endika? Jartzen duenik. Bai, txoi momentu bat.
Vale. Yes. Segundo bat. Yeah. Bueno. Hautzaren diktaketa hau docs batean dago, edo Google Docs batean egin daiteke, hemen ikusten duzuenez goian erremintak atal honetan. Epa, barkatu. Eta behitu, zaituko gara frogatxo bat egiten, ez dakit zelan aterako zaigun, orain horren beste konexiorekin, baina bueno, behitu. Dokumentu bat irekitzen dut. Hemen bai aurreratzen dizu dela, euskeraz orain di osondo edo hobeto esan da ez da bilela. Bueno, hitz batzuk bai harrapatzen ditu, baina bueno, gero bakoitzak bere hitz egiteko modua eta jartzen dionean, segun eskualdeko zein euskalkidea erabiltzen dugun, kontuz. Ba, bueno, hemen egongo litzateke, herramientas, dictado por voz, eta hemen behitu, niko orain dela egun batzu arte, ez nuen ezagutzen erreminta hau, edo ezagutzen manuen aztute eukidot, eta ezai bururatu zelan erabili, baina behitu, orain etxean egon garen egun hauetan eta eskolatik zelan eskatu diguten, eta orain bete gardozu hau, eta beste informe hau, eta ikasle honen ez dakiz zer, eta hor teklatu aurrean egon gara orduak eta orduak, eta bapatean go, bari, ez dakien Javierrek eta aurkezpena pasatu zidanean, no? Goitu benga hauek eta hauek komentatu goitu, eta ostras, ze diktado polbo deko gamen, astu teukio. Eta hamen sakatu, eta erderaz frogatxo bat ingo dut, ikus dezazuen. Espero dut, ondo funtzionatzen. Ikusten duzuenez, euskeraz ez du asko harrapatzen. Pero en cambio, si cambiamos a la lengua castellana, parkatu itzale egin da, pero en cambio, si cambiamos a lengua castellana, el dictado por voz funciona algo mejor. Saltzen du mikroa, eta listo. Egia da, pues bueno, tokitxoren batean igual, zuzenketaren batean egin behar bada, zenbat eta argiago hitz egiten dugu, asko sobeto. Bueno, ni egun hauetan benetan jotzuet kandela emoten ibili naizela honekin, hori, eskolatik ba, eskatzen dizutelako, uste dut denok gaudelako egoera bardinean, espero dinongo zuzendaririk hemen ez egotea edo inorrez gerenterik edo egotea eta gurekin ez azarretzea, baina, bueno, badirudi etxean denbora asko daukagula lan egiteko, ez dakitzue, baina nik ez, edo saiatzen naiz aldik eta denbora gehien sartzen, edo konpaginatzen barkatu familiaren egoerarekin, baina, bueno, lan asko aurreratu dela, esan nahi dizuet honekin, bueno, azkenean tekleatzen eta nekatu egiten zara, begiak ere asko nekatu egiten dira, teklen asuntoarekin, baina, bueno, honela asko aurreratzen da, benetan dinuz. Eta honekin ja, klaro manabili hori komunikaziorako, Javier? Bai, bueno, ja bukatze dagoan gaude, Bai. Igual, zure bate, ja. Bai, barkatu, kentzen dut. Bai, hau igual beste momentu batean, bai. Saldu dezakegu sakonki, ez da? Bale, Josean Prado hor dago, Josean? Bai, arrastion bai. Bai, eukazu esperientzia ondia, Bueno, ondia, ez dakit, baina azken egun hauetan, bai, nik uste dut ba, gauza pilo bat egiten ari garela, eta bueno, erronka batzuk sortzen dira eta bueno, konponbide bat eman behar dugu. Bai. Orduan, hori da, bai. Ba, nahi duzunean, azaldu pizka bat. Bai, ba, bueno, ni DBH-en ematen ditut eskolak, eta lengua castellana eta ingelesa ematen dut. Eta, bueno, nire ikastetxean, bueno, Chromebook, ikasle guztiek Chromebook bat dute, eta, bueno, gure harremanak, ba, bueno,
irakasle eta ikasleen arteko harremanak ba, Google-en aplikazioen bidez egiten dira. Orduan, ba, guk Classroom, Google Docs, Web Slides, ba, hori da gure eguneko ba, baliabideak. Eta, bueno, uste dut hemen, ba, gure planteamendua iaia antzekoa da. Eta orduan nola antolatzen ditugu eskolak? Ba, bueno, beti bezala, materialak sortzen dira eta material hauek bidaltzen dira eta, bueno, gero, ba, feedback hartzen dugu. Eta, bueno, zalantzeak sortzen baldin badira, emailak bidaltzen dituzte eta edo bideodeiak eta, bueno, gauza hauek. Baina, karo, planteamendu hori, ba, momentu honetan, ba, nik uste dut ez dela oso indartsua. Ba, planteamendu hori, ba, edo planteamendu horrek denbora gutxi irauten du. Eta nik uste dut zerbait indartsuagoa behar dela, ba, eskolak emateko. Orduan, zer behar nuen, ba, une batzuetan, ba, azalpen sakonagoak prestatu nahi ditut. Orduan hori egiteko nik uste dut funtsezkoa da arbela bat izatea. Eta, bueno, nik etxean ba, Chromebook bat daukat, 5 urteko Chromebook bat, eta, bueno, ordenagailu interesgarria da, baina bere alde negatiboak ere baditu. Eta horrez gain, ba, iPad Pro erabiltzen dut, eta zergatik kontatzen ari naiz hau, ba, bueno, ezinezkoa da Chromebook bat ba, pizarra moduan edo arbela moduan erabiltzea. Orduan, bueno, posible da, taktila baldin bada, baina kasu honetan nirea ez da taktila. Orduan, beste modu batean antolatu ditut eskolak. Eta non dago asuntoa? Ba, bueno, Meet erabiltzeko, ba, posible da bi tresna desberdinak aldi berean erabiltzea. Orduan hori egiten ari naiz. Eta, bueno, badaukat hemen adibide bat, jarriko dut adibidea. Bale, ja, ikusten da. Bai, hemen dago. Badoa. Predicativo. ¿De acuerdo? Sí. El complemento predicativo es lo mismo que el atributo. Lo que pasa que el atributo sale con los copulativos y el complemento predicativo con los demás. Así de sencillo. Este también es difícil, ¿eh? No os preocupéis, que este ya le iremos cogiendo el taquillo. ¿Vale? Vale. Vale, Maitane, ¿quién sigue? Leire Molina. Leire Molina. Bueno, espera, déjame hacer un... Vale. ¿Hay alguien que tenga dudas? Vale, abre micro. Espera, ¿eh? Vale. ¿Lo del predicativo? Sí. Vale. ¿Lo explico? Bueno, nik uste dut ulertzen dela. A ver, aukenduko dut, ¿eh? Bai. Momentu bat. Bai, entzuten da? Bai, oso ondo. Ba, bueno, ikusi duzuenez, ba, bueno, nire aurpegia eta nire ahotsa, ba, hori egiteko, ba, nire Chromebooka erabiltzen dut. Eta gero, azalpenak emoteko, edo zer idatzi nahi badut, ba, nire iPad erabiltzen dut. Eta, bueno, pantalla osoan ikusten da, eta nik uste dut, ba, metoda aproposa dela, ze gero, ba, bueno, posible izango da, azalpen guztiak edo bueno, kasu honetan, ba, sintaxia lantzen ari gara. Orduan, posiblea izango da eskola hobeto jarraitzea.
Eta, bueno, planteamendua, ba, orain txeretan egiten ari garena antzekoa da. Mikroak guztiz, mikro guztiak itxalita daude, eta bideokamerak normalean ez, baina, bueno, kasu batzuetan bai. Eta ondo moldatzen gara. Turno de palabra eskatzen baldi badute, ba, txaten bidez egiten dute. Eta, bueno, momentuz, esperientzia polita daukagu. Ba, eskerrik asko, Josean. Aizu edik. Vale. Bueno, ia ez daukagu denborari jarraitzeko, bai. Eta, bueno, hor daukazu aukera, txaten bidez, ba, zure zalantzak edo zure proposamenak idazteko edo en presentaciones, hemen ja batzuk ja egina daukazue, eta, bueno, gero ikusiko dugu, aber, nolakoa diren galdera horiek edo proposamen horiek, ba, baloratzeko igual datorren astean beste saio bat egitea ala ez. Bai, orduan, bueno, Gonzalo Romero ez dago hemen, ez da? A ber, ez dago hemen, bueno. Hemos intentado que viniera Gonzalo Romero, no sé si estará por ahí. No. Bueno, hori, pues ya... ¿Ahí? Es parque tú ese, es de abuela. Uy, micrófono. Vale. Bueno, vale, pues ya bukatuko dugu, vale. Hau da dena, eta, bueno, eskerrik asko guztioi. Vale, goteko hemen. Bueno, zerbait esan behar duzu, Endika, edo Josean? Ez, eskertzea ordu hauetan eta egun hauetan euren denbora erabiltzea gu hirurok entzuteko behintzat. Baliteke batzuek igual ez dakit nik, oso simplea iruditu zaizuela aurkezpena esan dugu. Gure esmoa da sakontzea aplikazio guztietan eta zelan erabili eta zer egin daiteken eta baizik eta aurkezpen txikitxo bat egitea, egia da segurenik ona hurbildu direnak zeo zer ezagutzen dutela, baina egia da G Suite komunitate desberdinetara heldu direla, igual jendeak jakin dezan, ez da, Javier? Bai. Egoera dela eta, pues bueno, igual ez dakite atuago edo momentu bat. Diren edo G Suite kontu gabe egon diren eskola batzuk eskaerak egin dituzte Google-i bueno, azken egunetan eskaera horiek G Suite kontuak eskolako kontuak sortzeko eskaera asko egin direla eta claro, nola baite doala Google-etik eta hori dela eskaera bat, ba bebai G Suite komunitate horretara hori, lehenengo azalpentxoak edo lasai, irakasleak lasaitzeko edo ikusteko zer nolako herramienta dauden euren eskura, egoera honetan. Vale, bueno, a ver, me dicen, ahora va, que está hablando Gonzalo Romero beste mit batean. Orduan, nabe dezue, igual, itxaron 5 minutu edo hemen itxoiteko. A ver, igual, zalantzak edo zakit, edo proposamen bat egiteko. Beitu, ni zalantza hon bat topatu dut, edo galdera hon bat, edo zalantza baino, muzturreko derra eman diate mikrofonoa erdelaz, jarrita nuelako dokumentuen diktaketa egin dudanean. Claro, hori bai. Bai, betiko kontua, bai. Hori da. Bai. Bueno, edo bukatuko dugu, ja. Bale. Bueno, horrela, eskerrik asko guztioi eta animo. Vale. Bueno. Espero guztioi. Eta urren arte. Bai. Agur. Agur, eskerrik asko. Agur.